Alferdo Miguelenari. Notizia gordin bat dudala zergati, bihotza geratu zait erdi minberati, sorta bat jarri diot moztuta ebaki, basaurin gertatu den ateraldi bati, kontra edota alde zuek erabaki. Nahiko bagenu poza ta ongizatea, kartzelak lepo eta kalean bakea, beste ontzako estu daukate katea, baina haienen batek nahi badu joatea, zabalik azten zaie atzeko atea. Orain lanera joan beharregunero, bere sekretaria ta bere bulego, lanean itotzerik etzazu espero, agintean urteak pasa eta gero, aspaldi ezagutu zintugun Alferdo. Bestela kartzelatik irten nahi duenak, sinatu behar ditu damu eta penak, egindako ekintza guztien kondenak, Ama Virginaren ta Jainkoen baimenak, talderdiko karneta aski Migelenak. Koltxoipeko diruek zenbat erabilpen, santu bihurtzen dute mila astakirten, lapurtxigiak sartu ta handiak irten, komeni den garaian ze ondo dakiten, horma handienetan zuloak egiten. Berrikuntza handirik ez dakar mendeak, zutik lege zaharra eta erregeak, pobreak barrurantza, kanpora berdeak, beste behin erakutsi digu botereak, besterentzat direla norbere legeak, pobreak barrurantza, kanpora berdeak, beste behin erakutsi digu botereak, besterentzat direla norbere legeak.